aldegu ilundu baino lehen, gozatu egingo aldegu ilundu baino lehen. Pumpairezen 11 malabaretan, pumpairezen 11 malabaretan, adi humore saioa astera doa, adi humore saioa astera doa. Pilota okerrak eramateko zuzen, pilota okerrak eramateko zuzen, behar bada izan beharko da Punpairez, Waltereiren erara ala beharrez. Pilota okerrak eramateko zuzen, pilota okerrak eramateko zuzen, humore honekin lortuko dugu errez, ongi etorriak martxan da Punpairez. Txalo, bero bat, June Gabarain eta Xabi Olano! Pixkat berotzen hasteko, ezta? Hotzean etorri gara, joango gara pixkanaka berotzen, ezta? Publikori nola dago, bero dago, epel dago, hotz dago, aber txalo hiek, Iruña? Ondo! Horrela bai! Bueno, arratsaldeon Iruña eta gaur esan behar dugu arratsaldeon Euskal Herria. Zer ikusi duzu gaur kamera batzuk ere baditugula. Begira Punpairez orain dela denbora gutxi abiatu genuela, ezerrez ginen. Eta orain ja irratiak eta guzti gure atzetik ari dira. Naiz irratia etorri zaigu gaur, baina bueno, lasai egon, ze kamerak zuen atzekaldean jarri ditugu aurpegiak ez ikusteko. Zuen atzetik daude, bale? Ez itxusak zaretelako, besterik gabe, zuen lasaitasunerako egin dugu. Zuek ez dakit badakizuen, ni Xabin Fernandez naiz, ez naiz Xabi, enez bukatuta da nire izena. Eta begira zer diren gauzak, orain naiz irratiarekin elkarlanean nabil, baina ni gazteatik nator. Gaztea. Euskadi gaztea. Zena, ezta? Euskadi gaztetik naiz irratira eta aldi berean esango dizuet, hasi naizela baita ere, en los 40. Bai, orain dela gutxi bete ditut. Ez du ematen, ez da? Bai. Xabin eta 40 urte, irrati zerrati saltoka nabil, esaten diate naizela irratien Rosa 10. Bai? Eta zuek etorri zarete ona jakin. Baten batek ba ote daki zer den Punpairez. Inortxok ere ez? Punpairez hitza ezagutzen du norbaitek. Inortxok ere ez? Pelotazalea amorratuak zarete, ez da? Ez, ni bezala, ez. Ze Punpairez hitza pilota mundutik dator. Bai, euskal pilotan erabiltzen den hitz hoietako bat da. Eta zer esan nahi ote du Punpairez hitzak, ez da? Bueno, pilota munduaz ari garen ez. Zein da pilotaren santua? San Xavier Euskitze. Hementxe daukagu guk. Nola ez, Euskitze gure aita bitxia ere bada. Zenik banekien Euskitzek erabiltzen zuela hitz hau pilota munduan. Punpairez, bai! Baina nik nioen tuitik ulertzen. Orduan esan nuen, Xavier, kontaktuak ditut, audio bat bidaliko diot. Aizu, Xavier, Punpairez hitza erabili nahi dugu ikuskizun baterako. Baina gustatzen zaigu hitza, baina ez dakigu zer esan nahi duen. Inork ez daki zer esan nahi duen. Eta Euskitzek audio bat bidali zidan, podcast formatuan, 2 minutu eta 21 segunduko podcast bat bidali zidan. Hello, welcome to the place of Hemingway. Yes, please come on. Oh, sorry. Stop. Kaixo. Sorry. Barkatu. Hello, Kaixo. Hello. Hello. Zein hau? Sorry. Kaixo? Apa. Iruñako gia turistikoa. Ja, baina eske ikuskizun bat egiten ari gara, Bai, barkatu. Ez nahi fijatu, bai. Itxiat. Aitor. Aupa, Xabin, enerekin, Xabin, vale. Ados, aupa. Eta ja, baina hola sartzen zarete edo lekutara zuekiak edo nola dijo hau? Bai, normal etortzen gara hemen Hemingwayk, barkatu, idatzi zuelako fiesta liburua.
Eta horren ekartzen ditugu ona, japoinarrak, txinatarrak, amerikatarrak, eta kontatzen dugu Iruñako historia. Baina idatzi zuen, esan duzu Hemingwayk, idatzi zuen hemen. Hemen barruan. Nafarroko antzerki eskolan. Nafarroko antzerki eskolan, bai, lehen zen taberna bat zen, bai. Eta non daude turistak? Osa, esan nahi dut... Esan diet kanpora jateko, errespetu horrengatik. Ba, begira, hain justu ere, hau ere Hemingwayk pintatu zuen, bueno, jakingo duzu. Bai, klaro, hemen egon zenean uste dut hau egin zuela, hau ere erakutsi nebelin bai duzu, eta uste dugu gainera fiesta horri idatzi zuela, sofa horretan. Bai, fijo, bai. Hemen justu, bai. Bai, usaindu dezakezu, ikutu ez dakit. Hemingway, fijo, bai. Eta zu beraz gida zara, osa, gida beti danik gida. Ez, ni Ortuellakoa naiz, baina etorri naiz master bat ikastera eta hilabete bat daramat hemen, eta, bueno, dakatu hemen Iruñako zertifikatua, bai, gida turistikoa. Ja. Ez dut nire lagorretakoa naiz, nire Gipuzkoarra naiz, ez daukat ideiarik ere. Han ez daude gidak ez. Nik ez da ere, baina, bueno, ingelesa kontrolatzen dudanez, bai, sartu naiz hemen danean, bai. Bueno, ez dakit, zu nahi duzunean ospa egin? Bai, bueno, banoa. Bai. Joio zue Diana bat edo zerbait, a ber, juten da, no da? Bueno, Aitor, eskerrik asko. Bueno, venga ahí. Animo, txalo bero bat, Aitor. Come on, welcome to the people. Yes, go home. Yes, tourists, go home, venga. Welcome. Aitor. Welcome. Diana, esperan nago, A ver, Diana. Y ya me piro, Joder, erki hasi baitzuk. A ver. Vale, bueno. Horrelako gauzak Iruña makarrik gertatuko dira, ezta? Bueno, ari ginena esaten, euskitze. Bakizue, esan, euskitze. Euskitzek esana, eta zuek erantzuten dezue, eskerrak zuri, Xavier. Bai, bakizu errezua nola dan, ez? Euskitzek esana, euskitzek horrela dio. Pilota jokoak duela milaka urtetik mundu zabalean denean izan dira. Guk egin ditugun ekarpenek euskal pilota izatera eraman dute. Bai, Xavier, euskal pilotadek. Oso euskalduna. Pilotako nazioarteko federazio bat ere. Bai, Xavier. Hau da, oso geurea da, oso euskalduna da, baina... Oso euskal herrikoa, bai? Baina ez hain euskalduna ere. Zergatik, ez, Xavier? Hiztegiari dagokionez behintzat. Hiztegiari erreparatuta gehien bat espainola da. Espainola da! Egite bali dugu erreferentzia terminologiari, euskal pilota espainola da. Eta orduan, Xavier Euskitzek esan zuen, bueno, gehonek, gu hasiko gara euskeratzen pilota munduko zenbait hitz. Eta euskitza indiak, asmatu ditu, zenbait hitz berri. Badakizue pista bezala esango dizuet, bueno, nien naiz oso pelotari ona, ezkerra bai. Hau, pumpa da. Bazen ekiten hori? Pumpa, euskaraz, botea, pumpa da. Eta karo, Euskitzek esan zidan, Xabin, oso hizkera espainoladik, sotamano, bolea, botekorrido, botibolea. Xabier ez dakit zertaz aizan. Orduan, horietako bakoitza euskeratu zuen, pumpa balima da botea, botekorrido, pumpaja. Ez. Proposatu nion euskitzeri baina, ez zitzaion gustatu. Nunbait etzaio gehi gustatu, pumpa goran da. Botekorrido, pumpa goran. Beste badago, pumpa lasterra. Ez dakit, bote ematen dut, azuk, datorren bezala ematen diozu. Eta azkenian dago, botibolea, jaun Andreok, Iruña herria, Iruña Euskal Herria. Zer da botibolea euskaraz? Pumpairez! Txalo bero bat, mesedez. Eta, gogoratu, euskitzek esana, eskerrak zuri, Xavier. A ber, hau egin behar dugu ondo, Osa, Nafarroko antzerki eskolara etorri gara, badakigulako zuetako norbaitek antzerkia egingo duela hemen. Orduan, naiz eta ez gustatu txistea, zuek txalo egin. Irratian, grabatzen ari direla. Osa, ondago. Euskitzek esana. Bueno, erdizka. Bueno,
kapibara zoragarri honek ere badauka zerbait nirea, hau nirea da. Nire lana hemendik aurrera izango delako hemen publikoan egotea zuekin batera. Ni izango naiz arartekoa. Publikoaren eta holtzaren arteko zubilanak egingo ditut. Ni hor egongo naiz ikuskizun guztian zehar, norbaitek iradokizunen bat balin badu, galderaren bat, bota lasai, ni mikrofonarekin gerturatuko naiz eta egin dezakegu. Txaloak ikusten dudanez, erdizka zabiltzetela, horri biliko naiz pixkat artez lehenanak egiten, eta gora jartzen dudanean fletxa. Baina dena ez da hemen zoriona izango, gustatzen ez egun zerbait ikusten badugu, erdizka jartzen balin badugu egin dezakegu kri-kri, bezakit, ez? Horrelako zerbait. Bueno, ni saiatuko naiz hor egoten. Bueno, kartela ikusi balin baduzue, baita ere jakingo duzue guk geuk ere ez dakigula zer gertatuko den hemen. Botea etortzen dan bezala, emango diogu saiatuko gara. Baina ikusi duzue hor dagoela umorea, bueno, etorriko da. Elkarrizketak, sekulako elkarrizketa ditugu, gaur. Eta gero Euskal Komodina jarri genuen. Eta beste 11 kontu. Hor sartzen daia, gertatu daitekeen, gia turistikoarena, hor beste 11 konturetan sartzen dugu. Beraz, nila nire lanak eginda, publiko artera noa, zuen artera noa, zuekin ondo pasatzera. Eta zuek ere ondo pasa gogoratu, txalo, fuerte egitea naiz eta ez gustatu. Parre egitea, eskuak altxatzea, horrela emango du eskuak ikusten direla, ostras, ondo pasatzen ari da jendea hemen. Eta besterik ez orain Maria Blancoren txanda da, gure aurkezlea da bera. Beraz, musika eta Maria Blanco. Eskerrik asko, ondo pasa! Aio! Aupa, Maria! Txalo. Venga, altza besoak, Iruña, ematen du... Hori, Maria! Txalo! Urrena dantza ingoete, zoza gerau naiz. Hau badanoi, kaixo, honein. Jampersa jate lehenengo filar, hau berai, inbiri bat egin naiz pasatzen. Bueno, hazi aurretik esan berra dakat, gaur hemen, jende pila badao, baino zaudete, kriston publiko euskalduna. Exageraua. Badakizu ez zebe esateten hori ez? Zezu Madridea jutezea, antzoki batea, zerbait ikustea, sarrerak, salmentak juteia aurrekoz atzea. Bai? Hemen, Euskal Herrian, ez dakitze ohitura dakaun, aztegea atzetik aurrea. Zuek izan zeate azkenak, sarrerak erosten. Bai, ez? Eta ke putada, ez dezuen nahi baina lehenengo filan, jiji, jaja. Hala da ez. Nio, lasai. Zartuko nahi zuekin, baino gutxi. Hauekin gehiago, zebiaguek uste kontenido emango hiela. Eta bueno, hazi aurretikan, nire izena, Xabinek esan duen bezala, Maria Blanco naiz. Bai, konstiente naiz. Fatxa baten izena dakat. Osea, segurunez, abaskalek dakala lagun bat, Maria Blanco izenekua, zen necesidade. Eta bestalde ezan berra dakat, monologista naizela, monologuak iteitut, bai. Graziosa naiz? Ez oso. Ezan ahet, inorrek ez du ezan, graziosuak izan berganik monologistak, ez? A ber, Tomas Bulegokua kantante hona da? Ez. Monetizau iteu? Bai, banek igual eitet. Eta egia da, monologistoi pasatzen zaigula gauza bat, jendia etortzen zaigula, Maria monologuak iteituzu, txiste bat kontau. Ez que, enez graziosa, ez dut txistei kontauko. Nere kasuan jendia etortze zait, Maria, ni kontauko zu txistea, bega, Maria, dakat txiste bat. Kontau jazu bat. Maria, baldakizu, veganuak ze ordutan afaltzeuen. 6-tan. Kiston txiste txarra, tipo, eta txiste hori kontau zinean nik nire, ezke ez dakat humorik, ez dakat, nahiko erretxina naiz, izatez, bai? Ezke tipo hau da hondikan, ez du asimilau, parez, kriston txiste txarra irtu zitzaiten, baina konturatu naiz gure nivela dala nahiko bajua. Osea, gauzak gehiagire, ez. Emateu, bueno, ez erre. Agarra joder nizuen, ez erre. Bestalde, zestu barra naiz, ez berra dakat, norbeitek zestu ezagutzeu, a ber, txaloin. Ba, a ber,
Zerillo, bat bi berriz, osea, prueba, venga. Bat bi, zestua norbaitek ezagutzeu txaloin? Eta hauek, bueno, a ver, hainbestere ez. Hemen bi. Bi. Eta hasieran inorrek ez dit txalo jo. Osea, eskerrik asko, lagedia zue bakarrik. Galdera da, bale, ezagutzezu ez, zestura juntzeatelako? Zerta? Galdera da, badakizu, 10 Zein egon da minututan. zestoan? Zeinon? Nune ontzea, a ber, Xabi? Nune ontzea, zestoan. Ni bai. Zertan, zeinek, zita Tinder bat? Bizita bat egitera. Bisita bat? Bai. Lilira? Ez. Ekain berrir? Ez. Lagun badakazu? Bai. Jo, a ber, osea, zuk ezaz, ja hain nintza, ja eske... Neukan, orain ja ez da bizi hor. Oain ez da bizi hor, normala. Zumaira junda, hori ere? Iruñara. Iruña! Torri da, bai. Bueno, erabaki txarra danak hartu ditugu bizitzan lasai. Osea, behitxu ni. Badakizuen un bizina izan zestuarra izan da? Bergaran. Eta ez da hori okerrena da bergarakoak pentsatzeuela kostatik gertu bizi diala. Zuek hori pentsatzezua Iruñakoak kostatik gertu bizi zeatela. Bai, batek, bueno, lasai. Ez du ezagutzez unian flipai merdezu. 10 minutura da kaula. Bueno, ikusten ja nahiko berutu da zaudetela. Gaur, a ber, ez da nire momentua, Xabin, ez da nire momentua. Xabin, zuk txaluanak eta pixat puntx gehiago. Ze, entrek ez du dituela gauza erdiak harrapatzen, eta ez ditu. Berdezu, txalo, hori. Hemen jarriko naiz ba? Bale. Baina ez badu grazik egiten, ez dute txalo egingo, Bueno, Xabin, oza, bale, ja, ze prezio, zeitanenak bitu ze triunfo eukidu, bestela galdeu tipo horri. Oizton txarra, bueno. Gaur ez aberrakani aurkezle papela ingo detela. Gustatzen zaita aurkezle lanetan ibiltzia? Ez. Normala, zeatik kan, osea. Zu psikologo batea jute zeanian, psikologo izatia bezala, ez? Dana beha txapa kontatzen, zu isilik entzuten, nixtok etzaigu guritzaitia, ez? Baina ekston entzule txarra naiz. Baina, bueno, gaur, aizu, saiatu ingo naiz, baino ez? Saiatu ingo naiz, eta gaur dakau, gonbidatu oso berezi bat, badakizue gaur zein datorren, ez da? Kartelian jartzezun. Bai. Jendia etorri da, kartel estuleto, ez da ezer pasatzen, etorri zat ez da lagutxi. Mesedez, txalo zaparra eta favorez, ondo portau, Oain gonbidat, mesedez, bale? Ondo portau. Zue jan perse bukau ditu zueia? Kristan inbrilla mandite. Kulo beo, kulo quiero. Txalo zaparra da betekin jasoko du, mesedez. Tatxerzeko Martin! Opa, Martin! Opa, Martin! Gaixo! Hola, Martin! Gaixo! Eseri, betxe. Musika dakau. Kaleak ilunpean daude. Te guazen Iruña! Ta ez dago inor kalean. Ai, gorro. Dale. Zerk ematen dizu indara. Horrekin joan beharko aurrera. Hau paionera. Entzuten da, bai? Xabin, hemen arazo bate onda. Osea, hankak eskerrak alta naizen da hola. Bai, hori zen nire zalantzetako bat gaur, jarri dizutenean mai hori esan dut. Maria, nun sartuko ditu bere hanka luze horiek. Ez dakit, bai, nago pixka larri. Larri eta justu. Hola, guruzatuta edo. Ja, oi? Zer da, oi? Ai, ama, zein izan da? Galtza buskatu? Ai, ama, por cierto, ikusi ezo mezein dakaun? Ikusi ezo? Utzen, bai. Zagutzezu? Euskitzek esana? Eskerrak zuri, Xavier. Urrena kuadro bat, eta eske presupuesto gutxi da, antzematea, ez? Neko alkotritu gero da. Bai, Marko bat erosi behar di horri. Bai, jo ba, kaixo. Martin, aizure momentua. Nire hemen txikiegi utzi nauzu, basuegi uste du, baina, bueno. Zu bajugi, eta ni altu gi, osezana, etola presupuesto Falta bat. ditut hemen zentimetro batzuk igual. Lasai, Baina, eman bueno. izkizut. Ongi. Hemen, zera... Oparitzen baizkia zu zentimetro pare bat, joder, de puta madre. Ez da txikilla, Ni alta igual, a ver. Que asko, alde, no me gusta. Baina buruan gatik, Baina Ja, buruan vale. Txeski mutilatua gustatzen, sin más. Que asko, que horror. Bueno, Martín, eskerrik asko etorri zealako. Zorgatik. Aizu, a ver, Thatcherzeko
musikari... Zu bakarrik etorri zea, berez gehiago zeate, baina bestiak ze. Bai, gehiago gara, baina Iruñan bizi naizen bakarra ni naiz, beraz. Ezan berra dakat, barkamen ezkau berdizuet, ze pentsatzen nun, noiz benka pentsau itet, nahiko itet. Pentsatzen nun, donostiarrak zinatela. Gu? Maria. Donostiarrak ez dakit zeba. Hostia, behin baino gehiagotan Salinasekin eta aldearekin egin dut Euskal Herriko hiriburuen errankina eta Donosti beti dago azpia. Obvio, merezi dut tokian. Bai. Donostin bizi izan naiz, baina. Kritikatze eta arrazoiakin, jo barka hau. Ezke modernituak zeate eta hola, eta Iruñanen modernituak enekien zaudetenik. Bagaude, joder. Ja, ikusi, zeinekin dugu hor. A ber, Bueno, eta, a ber, azteko Thatchers izena, nondik handator, nondik sortu zantaldia. Por cierto, Thatchers, Margaret Thatcherreatik, egia da, mito bada, esplika hori guzu. Ez da mito, zurrumurru hori egia da, bai. Hasi ginen, 2018an, eta 2018an diak COVID-eko seme-alabak. Bai, total. Jakin. Total. Eta, nahi genuen taldeari, izen pixka graziosoa jarri edo ironikoa edo lako zerbait. Zoze graziosoa. Ez da zebera. Bitxugu, grazioare justuko dako. Eta, ordan, zeuden Dead Kennedys eta olakoak badaude, existitu dira eta hortik tiraka pixka bat, Thatchers, eta gu baita ere badaitu olako influentzia britaniarrak, ingelesak, eta hortik tiraka pixka bat, hori erabakien nuen. Gaur egun damutzen gara pixka bat, badaudelako, ez delako bat ere, da talde punk baten izena, egia esan, eta gu ez gara oso deiko popera gara, baina bueno. Eta gaur egun dauden izenekin, nik esate hostia, jendeak ematen dizkio bueltak izenei eta ongi ateratzen dira baina gureak, Aber, lasai, ongi etorri, gu hau Punpairez, baina lehenengo... Baina oso guapo dago Punpairez. Baina hori izan zen, ja, 50 aziran Zapla, Marrubi. Hombre, gu Thatchersek gelditu bagara pentsa zintzu ziren lehenengo ideiak. Ja, baina mierdo. Zeintzuk izan ziren, Martín. Buah, que Venga, bakarrepa. Hombre, gurea izan zen Marrubi, hori baino bea izango da. Ez ditu kontatuko Thatcherserak, baina Borlarena beste taldearen izena dela rezienteagoa eta horitzen naiz gehiago, La Servicial Vinícola, deitu nahi genian. Nire txondan badaolako jatetxe bat horren izena dukana, eta nire gustatzen zait pila bat izen hori. Baina, gelditu nintzen super bakarrik. Gero izen horiekin bakizu zer gertatzen den, Geratu nintzen bakarrik eta ritu iteio. Hostia, hoi bai dela graziosoa. Zu bai zara graziosoa. Ez, jode, baina, badago talde bat, La Esencial Vinícola, ni joaten naiz fijo. Bai, begira, beste bat ere bat zegoen Entol Sarmiento eta orain ETS da. Azkenean siglekin bukatuko duzu, Baina bera da mutzen da izen hortaz, bera da mutzen da izen hortaz. Enfermedad de transmisión sexual. Bai. Osea, jendia dago benetan, pentsatzeula justukua. Bueno, burua hile eukitzeko eta batzuk hori ez, baina bueno. Jarraitu. Barka hau. Maitasun danak irindakatzen. Bueno, ez da berrak, guazen. Esan dut, aurkezle bezala, zinmaz nahizela, bisatu dut, Martín. 2008-tik, esan didate, 2008-tik, oain arte, eontzatela, tope lan pila bat argitaratzen, 2008-bilan izan ezik. Hori nola da posible? Makina klase zate, automatikoan zartuta... Atera ginenetik sartu ginelako zurrumilo hortan eta gaur arte zugulako gelditu, más o menos. Baina ja mendik aurrera bai, 26 datorren urten ez dugu joko uste dut. Osea, inberdezue... perfecto. Ai, deskantzitu hartu berdezue. Deskanso luzea, bai. Osea, azkena dakazue, noiz dakazu azkeneko kontzertua? Lauan, urtarriak lauan, bai. Nun? Hemen. Iruñan. Zeinekin beste talde izen bat? Dibidez, izen hori polita iruditzen zait. Ez. Ok. Ez. Zertzea, emakume bat, tipo bat akosatzen da, ez. Osea, pixka da rollo... Izen horrek 8 bat baduka, nire ustez. Bai. 8 bat, bai. Osea, honi nahi zo, beha da guztu oso raro badakana, txiki dut alagatzen duen, Martín. Enteratu naiz baita enteratu naiz, kasetari lanak iten hau naiz, Euskal Herritik kanpora ibilizat kontzertuak eta ematen. Zer da hori, ze zentzazio, Euskal Herritik kanpo, euskaraz, jotzia, zemuzko harrera, jendia jutea, lehenengo gauza. Jendia juntza izue? Batutan bakarrik, osea... Nun ibilizeate? Gehien bat, Frantzian. Frantzira, jo. Espainian, ere? Zetokita Espainian? Espainian, Madril, Andaluziatik ere.
Oh. Asturias eta hor barna. Jo, Zenbat bastante, gehiago. Bai. Gero Katalunia, Valentzia eta Frantzia eta Alemanian ere. Eta etorri polita izan du? Osa, jendia... Bai, Espainian beti badago euskaldunen bat. Ez beti gaude. Bai. Beti gaude. Eta gero Frantzian baitere, baten bat ere. Bai. Despistauen bat. Bai, eta Alemanian jo genuen ere, osea que... Bueno, Alemanian diot, baina Berlinen izan zen kontzertu bakarra eta jende egon zen. Bai. Zeman jende ontzan, a ber, zeman jende, porque mateu jende asko egon dela, zeman jende ontzan. Hurbildu zirenetatik, 130 euskalduna zen, hori esan dezaket. Wow, zenbat pertsona hurbildu ziren edo. Ja. Ez du Ez dakit, 30 bat edo. 30 hurbildu ziren osotara, pues 10 euskaldun. Mucho. Eta, a ber, zemarrakat, Euskal Herriko musika talde, ez, nire zentzazioa da, zuena da, osea, gaur egun monologistak bezain beste ja daude musika taldiak. Zer musik ustezu Euskal Herriko musika panorama, Durangoko azokakin ez dakiz hartuko gehen baino ez, baina Durangoko azoka. Osea, claro, ez que Durangoko azokan berez, zure musikan euneko handi batek egon berdu euskeraz. Erena ez, edo holako zerbait. Bueno, eta segun ze izen dakazune bai, esan diate. Hori ere, temon. Nezu zer musik ustezu Euskal Herriko panorama, osea, ondo gaudela Euskal Herrian beste toki batzukin konparatuta, laguntza puntxa badaola, bai, talentua daon, bueno, ze kantitatia asko, kalitatia ja, kalitatia. Ez kalitatia asko ere, bai, baina. Nik uste dut musikan, beste kulturako esparru batzuetan, baina asko zobe dagoela euskera. Bai, monologistak bat ez. Bueno, aizarete. Baina ongi, ez dakit, aurtenen naiz joan Durangoko azokara, beraz ez dakit, ez dut arnastu bertakoa, baina... Ja, nire naizkuna gobia iten izaneko. Baina guai. Hemeste jende, hemeste... Ongi dago. Betetzen dira areto guztiak eta bek guztiak eta dena, así que pentsa. Bai, a ber. Areto txikia, ondi pixkatan aber betetze deun pixkanaka. Gero? Gaztetxeak ere bete behar dira. Gaztetxeak bete behar dira. Danak horra zigea, ez? Zue gaztetxean, ze gaztetxetan jozen nuen lehena? Ze gaztetxetan jo, lehena? Hemen? Burlatakoan, uste dut. Eta Bergarakoan baitere lehenetariko izan zen, bira. Ja, ez ka ikusi nizuen. Ez baina, aurretik. Ja, nijo nintzanean ikuste ezamerra dakat, bolo baten ostian izan zen, monologo bat inun, da bakizu iterea, artistak, hilo eta baitare beti pare bat zerbeza gehiago, eta jau nintzen behaien kontzertura, dezaten nun, jo, nine epakantau, nine etitzein eta egon bertzei isilik, klaro, kontzertu bat ikusten, tal, zaten nun momentu txarrian etorri naiz. Bai, nik izan ditu. Osa, guai zeo, baina nik nahi nun, eta Maria Iso tal, kontzertu ikusten nire izan nun, jo. Baina oso guai hontzan. Bai. Oso guai hontzan, ezke kartzela zarra, Bergara da, gaztetxe top Euskal Herriko honena ez bada. Egia da. Zebait ez zueparre, ez dut ulertu? Osa, vale, bueno. Martín, a ver, zenbat urte azkazu, por cierto? 26. 26. Umetxo bat, ahi ama. Ui! Zuk, a ber, ze ikasi dezu, hori ez naiz entera, ez dakit, ze ikasi dezu? Oi, barkatu, joder. Bai. Ez que ez dakit nola zure egin hemen. Sonidokua laga ezu. Ari naiz hemen, egiten aukeraz berina, baina. Iktuz momentu. Historia. Zer ikasi du? Hai, nik nahi nun asmau, historia ikasi. Joder. Ikusentzun ez da, bale, historia? Tatxer... Ja, egia, olako gauza frikilak egia, historiakoa zeate. Bai. Bakizunik ikasieten berez? Venga, baina ningo jo. Aderraz matzen, bakizunik berrez zer ikasi, eta horta dedikatzen naiz, noiz behinka. Esan behar nuen Euskal Filo. Euskal Filo, Ez. Historiako... Oso urrun. Historiako ezamin baten, ezamina aproba unun, baina andereñoak esan zindaria, urren aia suspendu ingo izut, berriz, hasiera, atxegabe eta zetakin idazte bazu. Joder. Hasiera? Bai, eta atean nunega, ba, ez dakit, eman nintzen nahi. Ez que ba, atxarekin badaude batzuk. Bueno, hasiak, eta niz ez duarra naiz, da zestuan, eos, bueno, ni naiz igual. Ba ez, aber asmatzen duzu, Martín. Venga, a ver. Begira ze irribarrea du, Mariak. Jo, baina. Bale, ez baina, noiz behinka horretan ari dela. A ver. Osa, irribarrarekin esan behar nuen odontologia, olako zerbait. Higienista bukodental. Txaramelo bat, oso ondo, Martín! Piste balio zuen. Bestela hemen egon nalko gineateke. Hombre, a ver zeinek imaginatu behartzun Maria Blanco higienista bukodentala da. Inortxo. Blanqueamientos anales. Abizena super bat dator zure... Bai, oso ondo dator, bale, bai. Karreroko igual esatezun. Nork ez du arrepa, bale.
Harrapatu bai. Jo, baina nik iten parre da zuek ez orkestu bali jo, hau, toma idale. Jo, eta zemuz gogoraraztezu, ikasle ona izango zeinan ordu, no? Bueno, normala, mediokre. Mediokre. Bai, osea, gainitzen nituen ikasturteak, baina batema suspendituz, gero... Kurtzua suspendiu dezu ez? Ez dut berrekatu behar izan, ez. Eta tontogela neon da zaude, ni bezala? Ez, eta ere. Temon, laguntza gela, tontogela. Bai, hori Osea, azortea. bezala. Gero konturatzezea dana gauden, baina... Hemen bate onda, laguntza gela, tontogela. Ez guai da parrez, lehenengo fila, antiago duna. Txerri. Bai, parritekoa. Jo, jakin, dakaula, sorpresa bat, zure, ez hemen gaude danea, Xabin baio ez? Bai, Isabel Gemio, acompáñame Una noche más. Kaixo, Martín. Dakau, sorpresa. Sorpresa daukau. Eta ez da euskitze. Esan zitek, Jode, hori izango litzateke hostia. Hemen, aparatuan sartuta. mezu bat. Ze galduiet publikokoi, galderaren bat zuretzat bazuten. Vale. Baina ez dute. Nonbait? Publik. Baina beste norbaitek bidali digu. Atzaldeon, Martín. Bai, Tomas naiz. Iturramako irakaslea. Hostias. Zuzendaria izan dakoa zure garaian. Argi dago, Iturraman jende celebre atera zaretela ikastetxetik, eta ez da izanen txirula barrokoa jotzen ikasi zenutelako garaian, baizik eta zuen doaiak eta praktikan jarri dituzuelako. Bueno, nire galde modua edo. 2010an hasi, 2016an ikastetxeko garaian ere musikarekin segitzen, gaur egun taxerrekin. Hemendik beste 10 urteren buruan, non ikusten duzu zure burua. Zuberoan jotzen, kafean zokian jotzen, edo agian Garate estudiotan grabatzen. Eta bueno, badakizu, txirula gutxiago eta gitarra gehiago musikako klaseetan. Besarka da handi bat, eta suerterik onena. Agur. Txalo gero, Eskerrik asko, Xabi. Jode, eske justo duela astebete edo Antoniorekin eta Ibai Osinagarekin egin genuen, hitz egin genuen horren inguruan irratian, eta gara entzun du. No ez dakit entzun duen, Antonio pasa izan dio, seguramente, olako zerbait, jodertu. Baina kontura guzea izena gaizki esan dula. Taxer. Baina, bueno, jazta. Sofia Saiakera ongi egin du. Eta zer erantzuta jozu, ja ustez, aztu intzaitela, hain beste hitz egin du? Non ikusten duan ere burua, bai. Hori, nola ikustez, hori. Ez igual Iturrama irakasle bezala, ez dakit. Postuak entzen. Ez igual, euskalo. Zuzen da. Osa, baina musikan ez dut, 10 urte barru, hostia. Ez. Gauzak oso ongi egin behar dira eta izan behar duzu, ez dakit. Bueno. Indar asko. Irakasle lana, osa, gero, historia eta gero ikasi nuen irakaskuntza masterra, orduan hor badut. Ai, ze ondo, zure... Bai, eskapatoria. Jo, que bueno. Bakarra. Txa! Kapain, ez que hor zaudete danak maizu. Denak. Hemen, 30 urtek nire kintan, 30-ko... Hemengo erdia irakasle, fijo. Hemen, bai, aber zemat maizu... Besoa altxa, besoak altxata. Txaloin alt... Bai, besoak altxata batzu, bai, Bai, batemat bai. Eta aekakoa kontatuz ere, altxa aekakoak ere. Aber, aekako jetea... Aekakoa... Bai, horratzean bai, batzuk, bai. Ez que ez dut ikutzen, atzian da. Hombre, Niko horre aekatik, batzu bai. Niko etorri alda? Hombre, denak hemen gaude, Iruñako guztiak laguna ditugu, Maria. Ai, ama, que bueno. Bueno, bai, abixo bukatzen joan behar dugu. Aizu, oso guztua hona, izu ondo sentitu zea? Bai. Ez da, bai, ez ez. Bai. Ondo, Ja, jo, Martin. Oso guztua hongoa zurekin, baino, esan diate dakazula oain zuk guretzat sorpresatxua. Da ez da zein sorpresatxo. Solako talentuko pertsona bat ekarrita, obviamente, eskatu di jau, zehose improvisatzeko eta zerbait, bueno, improvisau igual asko esatia, zezan nahi preparauta dago. Ja, nahizeteiz improvisatu, nik uste dut, zerbait gaizkiaterako dela. Ez da gaizkiateako, dana alde dakazo behitu. Bai. Jarriko zera, preparuko geha? Venga, nik zuk hartu hori, nik azafata lanak ingo ditut. Venga, bale. Hanka luzaue jarriko ditut, martxan. Ezan berra dakat, netzaizu eruditzen batzutan kantuak gehiagi esplotatzeituela, osea, Instagrameko reelsetan zuen kantua, oain ez etorriko. Zuek jode zuena, Oskar? Goizan oskorri, bai.
Jendia pasatzen nahi da. Instagramen reiletako, Horrekin, jo, ja. Antxon Taieri, galdegu, Antxon Taieri enkanta. Agurtzen du beti, ez? Ja. Baina, jo, Edan dezaket tur pixka bat nonbaitetik? Zer? Ura edo. Ura, eskrupulosua zea? Ez. Zu? Ne, ba. Ezate baizkizuete, ze gauza sartu dian hemen? Hola, Ana. Bai, hori zan, buf. Esana eta ber. Ea, ma. Ja, bueno, lagako. Ez badaukat hemen barruan ateratzen naiz kanpora bila toxe bada egan egitea sinatzen ditut baldintza guztiak noi harri asko gelaiun hontan iria zerotik ostean antzekoa datorrena datorrela naiz damutuko erortzean Bazen alde egitera kale hontatik bestera Argi gutxi dagoenera Amore eman dut, nekatu naiz, gertatuko dena prefabrikatzean egon naitezke mailu kolpeak, neka ezinak, hauen zaratak dagoena dena datorrena datorrela naiz damutuko erortzea Bazen alde egitera kale hontatik bestera Argi gutxi dagoenera Bazen alde egitera kale hontatik bestera Argi gutxi dagoenera Txalo! Esker. Tope. Aupa, Martí. Utziko eta beren? Bai, horretzi. Joe. Osea, aizu ba, nahiko ondo indezu. Bueno, ja esan barru ez zerbait gaizki ateraztela. Bueno, nik esango izu, zer gaixik handatzen den. Ezkerrik, benetan bihotzez, kriston ezkerruta gaude, etorri zehalako. Zuei. Hola, ez kontaktu fizikoa, txikoak, que no te voy a comer. Ezkerrik asko, txalo bero bat, batetan za. Martí! Tashers! Ama. Asko gustatu zaite, Maria, Tashers! Ja naho nire, Tashers! kontura uzea, juna izela, a ber, gertura huo jarri da. Tensu. Aizu, aiama. Claro. Osa, kalabaza asko hartu ditut zorionez da ohituta naho, baino, a ber. Bueno, zuezen mauz guztua? Eskerrik asko, bai, berge besteak, bai. Hau ja, hola, apoiauta. Bueno, jo, bai, gehiazen, bera, oso guztua, ondo dijoa, ez? Oso ondo, Maria, oso ondo. Oso ondo dijoa. Bai. Ba, guain, hartu ingo ditut, bueno, hau hartze txulita nahiteko, sin maz. Osea, ikusiko bazen nuen, zuek ikusingo zuez, horri antzaudete. Osea, mierda hau esplikauko. Osea, plastika nona nintzen, bai. Ez kutrez. Osea, mesedez, hau, ez dakit,
norbaitek, ja nahizek nahiko ditu. Beste norbaitek hasi behar du Dirua jartzen zuri txartelak egiteko, ja. Bai, nik txartelak egiteko. Hortako bakarrik. Vale, apuntatuko dugu. Bueno, eta baina hau ez da gonbidatu berezi bat. Bueno. Baina dakau gonbidatu bat, datorrela, Japonetik zuzenian. Bai, entzun da zuena. Bai, eta ez da turista bat, beste Aitor horrekin zetorren turista bat, ez da. Ez da getako turista bat. Baina ez da merda dago nik uste danok ezagutza deula, ze danok eukideu gaztaro bat, a ber, tristia, hori beste bateak kolokako du, baina danok eukideu gaztaro bat, eta seguru nago danok ezagutuko dezuela gaurko gonbidatua, orduan, mesedez, Ui, hemen apustuak egiten ari dira. txalo zaparrada batekin hartuko deu, Nobita! Nobita! Doraemon, katukos. Pon, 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 gora eta gora beti, Doraemon. Pon, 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 gora eta gora beti, Doraemon. Opa, Nobita. Nobita, ze pasatzen zaiz. Ja, ma. Namazu lurrian esari bestela komodu. Kaixo, Nobita. A ber, Katu, ze pasatzen zaio hankakin? Ze pasatzen? Jo, ez mote, Nobita, bai? Apa? Nobita? Apa, kaixo? A ber, Nobita, zenbat urte dazkazuzuk? 30. Ah. Flipatzen nahi nintzen, kapau kastrati baten aldizu, Olako. Bueno, Nobita, baina, a ber, ze moz zaude? Bueno, gaizki, oain gaizki. Baina, ze moz bizitzaz baldiko? Bai, bueno, ongi. Ongi? Nolatan, berriz, Euskal Herrira? Bai. Ai, Nobita, baina ez dakit, kontau, ez dakit, ze moz zaude? Ongi, EITB-tik joan nintzen 2014an. Wow, 2014. Eta Tokion ikasi nuen FP informatika bat. Ah, informatika. Eta 10 urte daramat ETT batetan, informatiko bezala. Ah. Bueno. Klasian izarrik eukizan un baita igual? Bai, zintxanekin joaten nintzen klasean. Ah, bito. Bai, Bai, bera ere kaleatu zuten EITB-tik, ere bat, bai. Ja, bai. Bai, bale? Zaila da esanekoa, Zaila da. Ez, ematen du bera daukala horran kartean beste poltsiko bat, hauti bat, hola Doraemone bezala, ez da zer duen? Zaku bat hor, Nobita da, zemuz daude zure lagunak? Bueno... Shizuka, Takeshi, Suneo... Bueno, Shizuka eta Bio joan ginen elkarrekin bizitzera, maite mindu ginen, bai? Lortu zenun? Bai. Osa, el que le así la consigue total. Wow, lan asko intzen nun. Bai, baina katu kosmiko puta horrek dena pikutara bidali zegoen. Bai, elkarrekin joan ginen bizitzera txale batetara, baina bizikidetza zuen funtzionatu. Ostras. Eta bestiak? Notzu ziren besteak? Takeshi. Takeshi, bai. Takeshi, Osa, ja etzate lagunak ikusteten, ez? Takeshi gelitu zen Euskal Herrian, duela gutxi zituen oposaketak ertzaina izateko, zituen gelditu. Eta gaur egun dago Bilboko katxarro batetan, pues hori, de maromo de diskoteka, bai. Osa, beak ez, seguro, oposaketa suspenditu zituen, ez da gizten bat ertzainetako parte? Bai. Ok. Beste tonto bat gehiago, bueno, ez dut zer pasatzen. Zaila izan omen zan, Bai, psikoteknikoa oso zaila jarri omen zuten, bai. Bai, enterauta, no. Eta Suneo? Ez dakite zer. Osa, eta zu, ja. Horrek deuston pribaura jongo zan ikastea, ez tontua zan, baina diruduna orduan. Bai, egia. Uni pribauta, ez? Parre ez, ala da, osa. Ez da betontua dago, diruik ez teka jendia. Bai. Eta Doraemonekin orduan ze, gaizki bukatu zenuen Shizukatik? Bai, bueno, jendea pentsatzen du gure arteko harreman polit bat zela, baina ez, nik berarekin Estokolmo sindromea bizi izan nuen, etxean, oso gaizki pasatu nuen reality horretan, reality bat zelako berez, eta... Osa, GH? Osa, zer reality? Bai, baina katu urdin batekin. Wow. Bai, eta...
Hori, gainera diru guztiak gastatu egin du, bera urdina delako, baina besteak horiak eta belarriak zituen, orduan operazio estetiko pilo bat egin ditu. Orain dago zaretxe batetan, burua galdu du, nik oraindik ere etxe hori ordaintzen ari diot, nire FP bateko eta ETT-ko soldata batekin. Wow. Eta, bueno... Bai, gaixua. Bai. Ostras, osea, gaur egun ja Doraemonekin... Bai, bakarrik ordaintzen diot zaretxea, baina... Bueno, bakarrik nahiko egitezu. Oso gaizki pasatu dut. Joe. Eta baina Euskal Herrira etorri zea berriz, nolata, no ze... Bueno, berriro nire fama bilatzera. Berriro esan nahi dut nobita hori. Wow. Bai. Osea, hone, Euskal izarra berriz nahi dezu... Hori da, jende guztia bueltatzen ari denez, Pantxo eta Peio, tola peña, ba ni baita. Ja. Niri ja berri zait. Joe. Baina, ostras, bestakit, oain nahiko tope da, berez, konkiz, pentsau dezu konkizea, o atrapame si puedes, o la gauza rarua badaude, teben? Berdin zait. Berdin dizu? Esto no es normal. Esto no es normal. Bai. Osea, wow, esto no es normal. Bai. Ja, izenak, ezagutza zue? Bai, da zebeste zue parrein, ezagutza da ezue. Goazenen adibidez hartziak, ha? Goazenen? Goazenen? Hombre. A ber, ja ikasla bezala igualez. 30 urterekin. Maisu bezala. Institutuko zuzendari bezala, ez? Berdin zait. Inbeste mugitzen bada, hankekin eta... Kantatzen, dantzatzen bakizu... Bai. Dana? A ber, kantau ondo inberrik ez da, Goazenen zartzeko orduan lesaion zaite. Vale. Martin ez zuen hartuko, adibidez. Bai. Ondo kantatzen, Martintxok. A ber, baze. Osea, zer jo nahi dezula, goguak entzaude berriz honea etortzeko, hemen martxa hartzeko. Hortako, nobita inberko zenukena da, bideokastin bat. Ez? Hola, ez da dana. Bideokastinak, ez dakit ikusteko, ETB-ra bialdu. Guk, orain naiz irratikoekin ere badaukagu entxufean, egaduzu itzingo dugu naiz jaunarekin, edo Anderearekin, eta... Bai. Baina igual honen nahitia bideo bat xabin lagundik guzu. Zu bakizula hontan, ni baino askoz gehiago gaina. Bai. Inberko genuke, Heikin. Bueno, Heikiko zea. Eseritzeko komeria gero baino... Jakin edo ze pasatzen zen, no? Ja, ez dakit. Hain naiz, bildurtzen. Inberko genuke bideokastin bat bezala, igual. Ondo. Eta zukin berdezu, zure kualidade, zertan hona zea. Vale. Belarritakoak ez gendu. Belarritakoak ondo. Zer dakizu egiten, adibidez? Zer dakizu egiten? Ezer. Bueno. Baina zeo ze... Virusak kendu. Virusak kendu, bale. Virusak kendu? Informatikoa. Jode, bani badaukat bat, Gero. Gerando. Bai. Jendeak ez du arrapau, baina beno, guben gaudu. Bai. Nahi duzunean? Martxan, baino eon, nahi duzunean ez, imarrezu, aurkeztu, en plan, da pixak parrein, dientes, esaten bezala, hola. Eta aurkeztu parrein eta kantau, eta gero igual dantzaure pixkat ikusteko nunbaiten zehoze. Date elgoteko casting mitikoa. Hori da. Nahi duzunean? Bueno, aurkeztu igual lehenengo nahi duzuna, eta gero... Venga, prest? 5, 4... Haupa, nobita naiz, kaixo ETB-ko zuzendaria agurgarria, eta, bueno, berdin zait, famatu esan nahi dut. Edozen gauza egin dezaket... Dantza... Abestu, dantza... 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 Abestu... Zer nahi duzu, musika pixka bat, ez? Teknikoa berde bortakoa ber... Ez da nabaritu, Bueno, bitartan, igual, berotu publikoa, nola, zaren, en plan, jende animatzen dezula, ikusteko beraiek bai, balio dezula. Mikrua. Hau zer, Mikrua. Guztia. Venga. Haupa, nobita. Hola, bai. Hori da. Haupa, Iruña, lagundu, ondo, nobita. Ondo! Ia, arrautzua da. Pompaires! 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 Pompaires!
Txalo bero bat, mesedez Novitarentzat. Bueno, Ondo. Novita. Agurtu? Mozu. Dalan, venga, bai, man. Erakutsi Kontuz. Arrau. Venga, bai, etorri, arrau. Dale. Bat, bi, dale hor. A ver. Bukatu barko deu, ez? Bukatu barko deu. Va, venga, esto puede pasar. Xo, arrau. Bueno, ya. Ya. Eskerrik asko Iruña, Txalo bero bat, June, Xavier, Antonio, Xapin eta Maria Blanco. Eskerrik asko Iruña, eskerrik asko eta beste bat arte. Eta naizen ere entzun gai. Eskerrik asko, gente. Esperarte y subirme en aquel tren con nuestro vida.